Gaur komentatzen nuen aurkeztu dugula Euskadi Futbol Taldea 37-39 eta gai hau Oroituz elkartetik proposatu dugu batez ere jende gaztearen gana heltzeko. Ze gai hauek historiaren gaiak eta gure belaunaldikoek ere oso gutxi ezagutzen dugu eta jende gaztea gutxiago. Orduan jende gazteei irakasteko eta publiko osoari esan dugunez gertakari batzuk isilduta egon direnak dira. Gogoratzea garai haietan mundutik zehar ibili zirela, arrakastatsua izan zela haien futbol ibilbidea eta bide batez egiten zutena zen divulgatu zer gertatzen zen, jakitera eman zer gertatzen zen Euskal Herrian momentu hartan eta batez ere euskal kultura eta zabaldu eta dirua bildu beste Eusko Jaurlaritzak agindutako beste proposamen batzuetarako, nola ospitala, nola haurtxoak, nola beste gauzetarako, ezta? Eta horregatik eskertzekoa da eta gure aldetik hori da, eskertzea eta gogoan izatea.